Eskerrik asko eman didazuen aukeragatik hainbat ideia zabaltzeko. Egin nuen bi partetan hitzaldi labur hau. Lehenengoa datuetan adierazi denok esperientziaz eta intuizioz ezagutzen ditugun gauza batzuk, alegia zenolako eragina duen etzeko hizkuntzaren erabilerak zenolako eragina duen gero kaleko erabileran, denok jardunaldi hauek antolatzen badira da, hain zuzen horregatik jakitun garelako, familiak zenolako garrantzia duen gero geure jokaeran, hizkuntza jokaeran kalean. Baina intuizio horri behintzat zenbaki batzuk jarriko dizkiogu ikusteko ze proporziotan ematen den gu normalean intuitibotik ikuste ditugun gauzak. Batzutan zenbakiek hortarako balio dute. Behintzat proporzioa zenbatzeko. Badakigu zer den, baina ze proporziotan, ze neurritan ematen den hori. Hori izango da lehenengo partea, eta hortarako oinarrituko naiz, orain dela 2 urte, 2012an, Lasarteorian egindako ikerketa batean. Eta bigarren partean, eta hori da interesgarriena, da aurrera begirakoa. Ze idei dauden, nola eragin daitekeen, euskararen etxeko erabilera nola bultza daitekeen. Eta saiatuko naiz idei batzuk ematen, eta ez bakarrik ideia, baizik eta praktiketan azkeneko urtetan soziolinguistika klusterraren gitaritzapean egiten ari garen EUSLE metodologia, lan munduan aplikatzen ari garena, dira kasi 5-6 urtetako ikerketa hildo bat, eta gauzak ikertzeaz gain interbentzioak egin ditugu, datuak baditugu, eta hor badauzkagu pista batzuk, argibide batzuk erabileraren sustapena nola bultzatu. Eta segurazko lan munduan aritu bagara ere, segurazko horko gauza asko nire ustez aplikagarriak dira familian eremurako ere bai. Ongi da. Orduan lehenengo parteari helduta, Lasarteorian azkeneko 20 urtetan egin dugu, niri egokitu zait azkeneko 2 ikerketak egitea, baina 3 ikerketa egin dira 20 urteko epealdian, 10 urtean behin, lehenengoa 1982ean, gero 2002ean, eta azkenekoan, orain dela 2 urte, 2012 urtean. 10 urteko argazki bat, herriko argazki bat, eta ni behintzat parte hartu izan dudan azkeneko bitan, 2002ko eta 2012koan, beti harritu egin gaitu ze garbi ikusten den etzeko hizkuntza egoerak zenolako lotura estua duen gazteen kaleko erabilerarekin. Ikerketa horietan fokoa zen gazteen hizkuntza egoera. Zehazki 14 eta 24 urte bitarteko gazteen hizkuntza egoera, argazki bat. Eta jakina haiei galdetzen genien, gazte horiei galdetegien bidez egindako ikerketa da, galdetzen genien etxean zenolako hizkuntza egoera zeukaten, eta bar. Eta orduan hortik lotu ahal izan dugu etxekoa eta pixkat kaleko hizkuntza egoerak. Nik uste dut atzoko gauarekin ja nahiko datuak jaso genitxula, eta bar, nik 4-5 tabla besterik ez ditut ekarri, ez zibiltzeko saltza gehiago hainbeste datuak gora eta bera. Hala ere, 4-5 taula esanguratzu ekarri dizkizuet. Lehenengo hauze da,
ikusten duzue, hau eskuan erabil daiteke, ezta? Bai. Hau itzali eta opiztu. Bai, piztu zu hau. Horra, ezta? Tak. Hora, Bai. pixkatan denduko espazio. Oso, ni pasatzea oso. Ez. Ibiko naiz, joan tatorrian. Ni esker. Bueno, hemen dakazue nolabait taula guztiak modu berean daude antolatuta, baldin eta baldintza hauek ematen badira, orduan hau gertatzen da, ezta? Orduan, baldin eta guraso biak euskalduna badira, biak mistoak dira, haietako bakarra, erdaldunak edo bestelakoak. Orduan seme-alabek zenolako hizkuntza adierazletan zenolako egoera daukate. Hemen dauka gaitasuna, orduan gazteek euskeraz egiteko oso gaitasun ona. Gazteek, seme-alabek, beti euskeraz egiten dute lagun euskaldunekin, erabilera, kalean lagunekin. Eta azkenekoa, maitasuna edo atxikimendua. Azkenean, euskera daukate, euskera soilik daukate hizkuntz kutuna. Galtzen zaie, euskera eta gaztelania zein daukazu hizkuntz kutunena. Batzuk ez, euskera daukate hizkuntz kutuna, aldera ez daukate hizkuntz kutuna. Batzuk, biek berdin. Orduan, hemen hori neurtzen da. Orduan, hau izango litzateke nolabait egoerari normalizatuena. Egoera normalizatua da zein da, holako batean nun jendeak hizkuntza ondo erabiltzen du, gaitasun ona erabiltzen du, eta normalean beti erabiltzen du, eta beti erabiltzaren ondorioz, eta gaitasun ona edukitzaren ondorioz, azkenean hizkuntza horrekiko lotura zuzena. Bueno, orduan, guraso euskaldunak seme-alabe hauek edo gazte hauek guraso euskaldunak dituztenean, datuak holakoak dira. Bueno, txon, egingo dut hemen. Ez. Ikusten duzue, guraso euskaldunen eragina nolakoa den, ezta? Gazte horiek gehienek, gaitasun oso gaitasun ona euskaraz hitz egiteko, beti egiten dute euskeraz lagun euskaldunekin kalean, 10-tik 7, eta baita ere oso altua da hizkuntzarekiko atzekimendua. Bueno, guraso misto direnean, egoera zerbaitetan aldatzen da, jaisten dira indikadoreak, neurria. Euskeraz oso gaitasun ona daukatenak, jaisten da, 10-tik 6, euskararen erabilera lagun euskaldunekin jaisten da 10-tik 7, eta hizkuntzaren atzekimendua gauza bera, 10-tik 3. Bueno, guraso erdaldunak direnean, orduan, gazte horiek eskuratzen duten euskaraz egiteko gaitasuna jaisten da 10-tik 2, erabilera 1,5 eta jarrera 1. Ikusi ondo, oso garbia da argazkia. Dago graduazio bat, baina hori denok bagenekien, baina ikusi proporzioak zentzu diren. Hori importantea da, proporzioak. Bueno. Goazen bigarren argazki bat ikustera. Hemen dakagu hemen dago euskararen erabilera. Nolabait, etxean seme-alabek amarekin beti euskeraz egiten badute, alegia, etxean euskera erabiltzen badute, ze gertatzen da kalean, lagun euskaldunekin daudenean. Bueno,
Orduan, seme-alabek amarekin beti euskeraz egiten dutenean etxean, datua hau agertzen zaigu. Amaretik zazpik, kasi 8, amaretik 8 joera daukate lagun euskaldunekin kalean euskeraz egiteko. Beraz oso parekua da, etxean egiten dutena, kalean egiten dutenarekin. Badago galeraren bat, aurkezpenean esan dute, efectivamente badagola galeraren bat, eta hor badagola zeregina, baina proporzio horretan. Bigarren kasua dakagu, seme-alabak amarekin gehienetan euskeraz. Hemen oso kasu gutxi agertzen zen, eta horregatik ez dugu aztertu, ze hor datu gutxi direnean variabilidade ikarria baita, eta orduan ez dugu eman. Baina seme-alabek amarekin inoiz ez dutenean inoiz ez euskara egiten, orduan euskararen gazte horien jokaera jaisten da bida, amaretik bida. Osea, konparatzen badituzue bidatu horiek, ikusten da, ze joerak nagusitzen diren batetik eta bestera. Bueno, taula honetan ere ikus daiteke etxeko hizkuntza erabilerak zenolako garrantzia duen. Hemen ezkerreko zutabean dauzkazue bi kategoria. Lehenengo da euskara ama hizkuntza edo lehen hizkuntza, alegia etxean jasotzen den lehen hizkuntza, etxeko hizkuntza. Eta bigarrena euskara eskolan ikasi den hizkuntza nazi eta 0-3 urte bitartean jaso izan. Beraz, hauek gazte-gaztetatik, jaiotzitikan kasi ikasi egin dute, baina eskolan. Bueno, ze diferentzia dago hizkuntza indikadoretan? Pues bueno, gazte hauek euskara ama hizkuntza izan badute, orduan 10-tik 9 oso gaitasun ona dauka normalean euskaraz hitz egiteko. Euskararen erabilera 7, 10-tik 7. Beti, lagunekin euskaraz, lagun euskaldunekin, eta jarrera ere atxikimendu altua. Berriz, hizkuntza gazte-gaztetikan, aurretikan kasi, jaso arren, baina ez ama hizkuntza bezala, ze ama hizkuntza gaztelania da, baina bereiek ikasi dute eskolan, hoien zenbakia jaisten da laura, 10-tik 4. Gaitasuna, erabilera jaisten da 2,5-era, joera eta atxikimendua jaisten da 2. Bueno, datu hauek zer erakusten dute. Etxean normalizatua dagonean, hizkuntzari dagokionez, euskarari dagokionez, datuak, pues bueno, badago galerarik, baina badaukate joera normalizatu bat. Berriz, elikagai hori, etxeko elikagai ez dagonean, datuak jaisten dira. Datuak interesgarriak dira, zeren, naiz eta etxea euskaldunez izan, 10-tik 4 lortzen duzu gaitasun ona. 10-tik 2,5-ek kalean ere egiten du. Beraz, hemen badago irabazia. Baina ikusten da, ze proporziotan dagon aldea egoera bat izan, egoera natural normalizatu bat, ala ez. Jakin behar da proporzioa jakiteko tendentziak non dauden, eta zer espero daitekeen, eta zer ritmoak espero daitekeen, eta bar. Hortarako dira proporzioak interesgarriak. Bueno, beste taulatxo bat. Hemen elkartu ditugu sozializazio egoera desberdinak. Lehenengo baldintza da ama eta eskola. Honek esan nahi du, gazte hauek
euskarari dagokionez sozializatu direla bete-betean, bai etxean ama euskalduna zelako, eta bai eskolan D ereduan egon direlako. Beraz, hori da, egoerarik onenetarikoa. Bai etxea, bai eskola, eremu euskaldunak. Hori da, lehenengo baldintza, ama eta eskola. Bueno, eta ikusi zeintzu diren hiru indikadoretan, aurrekoen antzekoa. Egoera normalizatu aldera, nahiz eta galera txiki bat egon. Bueno, bigarren egoera aztertzeko nahiko kasurik ez zegoen. Alegia, ama euskalduna, baina seme-alabak ez du D ereduan ikasten. Hori oso kasu gutxi eman dira, eta beraz ezin dugu aztertu datu sendorik ez geneukelako aterako. Hirugarren egoera da eskola soilik izan da gazte horrentzat euskalduntze eremua. Etxea da toki ardaldun bat, eta eskola da D eredukoa. Beraz, hor jaso du euskera, hor. Eta beraz zeintzu diren datuak. 10-tik 3 lortzen du gaitasun ona, 10-tik 2,5 joera du, euskaraz hitz egiteko lagunekin, eta atzikemendua 10-tik 1. Bueno, eta ez eskola, adibidez, eta ez etxea ez direnean eremu egokiak, orduan datuak askoz ere gehiago jaisten dira. Bueno, honek adieraziko luke gure ustez zen nolako eragina duen, ez da erabatekoa, alegia ez dugu etxea erabat euskalduna denean, ez du lortzen erabateko normalizazio hizkuntzaren alorrean, baina emaitzak desente hurbiltzen dira normalizazioa. Berriz, eskola soilik denean sozializazio eremu nagusia, datuak jaisten dira, badago etekin pizka bat, baina emaitzak dira desente txikiagoak atzean, eskolaren atzean ez badago etxearen sozializazio indarra. Bueno, gelditzen zaigu zalantza bat, ze gertatuko da hemendik urte batzutara oraingo gazteak guraso bihurtzen direnean. Zehazki Lazar teorian D eredua unibertsalizatu egin da, toki guztietan dago. Hortik ateratzen diren euskaldun gazte horiek zer egingo dute guraso direnean? Eutziko diote euskerari, gero eta familia euskaldun gehiago sortuko dira, eta familia euskaldun gehiago baldin badira, proportzioak ikusita, pues bueno, edo ze pentsa dezakegu? Pues ez dakigu. Ez dakigu, segurazko modu vegetatibo batez, euskaldunen densitatea handiago denez, segurazko familia euskaldun gehiago sortuko dira, eta segurazko berez, era vegetatiboan, orain baino familia gehiagok egingo du euskeraz, gutxi batzu behintzat, era vegetatiboan. Baina era masiboan, halako inflexio puntu bat emango da, orain eskolan hainbeste euskaldun gaitasun aldetik, gero beraiek guraso izate pasatzen direnean, hor zalantza ditugu. Vegetatibo bakigu egongo dela, hazkunderen bat, baina ez dakigu zenbatekoan, eta zalantzarako puntuak honako hauek dira. Badakigu, beste datu batzuengatik, D ereduan eskolatzen diren gazten artean, nolabait, hortik ateratzen den gazte gehienak dira euskara nahiko ongi hitz egiten dutenak.
oso ongi hitz egiten duten proporzioa txikiagoa da nahiko ongi hitz egiten dutenen aldean. Beraz, eskola denean sozializazio eremu bakarra, eredua denean sozializazio eremu bakarra, nolabait produktua da, gazte hori dira nahiko ongi hitz egiten dute, baina danak ez dira iristen oso ongi hitz egitera. Eta ikusi dugu oso jokaera diferentea daukatela gaitasuna oso ongi izateak edo nahiko ongi izateak. Bera, hemen datu hau. Euskeraz oso ongi mintzatzen diren gazteak eta hemen euskeraz nahiko ongi mintzatzen direnak. Itxuraz diferentzia gutxi dago. Baina bera gero zein den euren jokaera, euren joera lagun euskaldunekin hitz egiteko garaian. Beraz, 10-etik 6 lagunekin egingo euskeraz oso ongi baldin badaki. Baina 10-etik 2 baino ez du joera hori erakutzeko nahiko ongi egiten badu. Zergatik, nahiko ongi mintzatzen denak esan nahi du, oraindik ez duela burutu bere euskalduntze prozesua, oraindik zailtasunak dituela, eta horrek esan nahi du aldi berean erderaz ongi egiten duela. Eta euskeraz oraindik zailtasunak dituela, orduan hizkuntzak aukeratu behar direnean, eta orduan garbi dago haren hautuak egingo duela errez ez denek, 10-etik 2 ez du hori egiten, baina joerak izango da gaztelania egitera. Eta orduan, euskeraz nahiko ongi mintzatzen direnak da gehien bat ereduaren produktua atzean familia euskalduna ez dagoenean. Orduan, honek moteltzen du balizko hazkunde vegetatiboa. Zerbait gehiago egin behar da, ezin da berezko hortan utzi. Ze bestela, hemen dakagu datua, gazteak eskolaldia bukatzerakoan nahiko ongi mintzatzen badira gehienek, gero eskondo bitartean segurazko pasako dira 10-15 urte. Ze gertatzen da 15 urte? Eskolaldia zeudenean baino gehiago praktikatuko dute erabiliko dute euskera edo gutxiago? Beste galdera bat. Beste aldagai bat, segun zer egiten den, bitarte horretan, eta bar. Segurazko, denetatik egongo da, zuek atera ondorio. Beraz, gaitasunaren maila iga daiteke eskolaldia bukatuta. Beraz, auskalo, zer egingo duten, ze iristen badira guraso izatera gaitasun igatuarekin, segurazko euren jokaera izango da gaztelani aldera, hemen ikusten den bezala. Deno badakigu gurasoak saiatzen direla, pixkat, baina urte batzuk, esaldi motz batzuk, horrek aurrerago egiten dutenean egiten dute, ez denek, baina joera guk usten dugu hori izango dela. Nahiz eta egongo dira guraso batzuk, nahiz eta gaitasun eskasa eduki saiatuko direna, egongo da, baina joera guk ikusten dugu ez dela hori izango. Bueno, hemen berriz bereizketa hori, amak edo aitak oso ongi daki euskeraz, eta hemen amak edo aitak nahiko ongi daki euskeraz, datu hori bageneukan. Orduan zein da euren jokaera seme-alabekin? Ongi dakitenean, 10-etik 8 joera du euskeraz egiteko seme-alabekin, beti. Oain, nahiko ongi baldin badakite, jeisten da 12. Bueno, hemen bakarrik dago justo 10-aren datua. Amak oso ongi daki, amak nahiko ongi daki. Bueno, datuak hemen hobetu egiten dira, pixka bat, baina tendentzia antzekoa da.
Esan nahi dut, datu hauek, orain erakutsi dizkizuedan proporzio joera hauek ikusi ditugu 2012 ikerketan. Baina orain dela 10 urteko hortan, 2002ko hortan, joera berdinak ikusi genituen. Orain ez dut ekarri batzuk eta besteak, ez kargatzeagatik, baina joera berberak ikusi genituen. Beraz ez dira momentu bateko joerak. Bueno, hainbesteko garrantzia baldin badu orduan, zer egin daiteke? Nola eragin daitekeen familia eremuan? Sartuko naiz orduan bigarren partean. Azkeneko familien eremua plantatzeko garaian nire ustez bi enfoke egon daitezke. Lehenengoa da, justo familiak osatzen direnean, ja seme alaba jaiotzen direnean, orduan da esku hartzeko oso momentu interesgarria zergatik. Familia askok orduan sentitzen dutelako hizkuntzaren beharra. Erabaki bat hartu behar dute, zenolako hizkuntzetan arituko diren bere seme alabakin, haurtzaindegira eskolara eraman behar duten, hizkuntza hautatu behar dute, beraz hizkuntza bihurtzen da etzeko kontu garrantzitsua eta familia asko une hortan hartzen dute olako erabaki bat, euskararen aldera eta bar, eta orduan hor motivazio momentu bat da. Beraz hori da indargunea. Baina aldi berean daka ahulgunea, eta da justo hizkuntz prozesuek batez ere tartean euskara ikasi behar baldin bada edo hizkuntz gaitasuna hobetu behar baldin bada, prozesu horiek exigenteak dira. Denbora eta energia asko eskatzen dute. Eta justo momentu horretan gurasoak oso kezkatuta daude seme-alaben heziketarekin. Are gehiago berriak badira. Orduan, ez dago patxada handiegirik hizkuntza prozesu luze sakonetan sartzeko. Osea, daude alderdi onak eta ez hain onak. Bueno, hori da eremu bat edo ikuspegi bat. Eta bigarrena da, justo familiak sortu aurretiko etapa. Eta hori da gazteak. Alegia, familiak osatzen direnean, bikoteak osatzen direnean, orduan da momentua hizkuntz, nolabait bikoteko hizkuntz autua edo hizkuntz jokaera finkatzen denekoa. Hori gertatzen da normalean gazte garen hortan azkeneko garaietan. Hasten garenean bikotea aurkitzen eta gero jarraitzen dugu kuadrillakin, baina ja bikotearekin, eta hor hasten kuadrillak eta bikoteak eta babesten gara batzuk besteengan, eta beraz, bigarren modua nolabait aldez aurretiko interbentzio bada, justo gazte garaian, hoi da, ez egiten ari gara, 22, 8 urte bitarte hortan, hor interbenzion bat, justo bikote berriak sortzen direnean. Bigarren eremu bat. Bueno, batean zein bestean, hitz egiten ari gara talde naturalei buruz. Izan familia da talde natural bat, talde natural bat izango litzateke harreman saria finkatua eta sendotua dagona. Harremanak ja kide bakoitzak badaka toki bat, hizkuntz jokaerak badauka toki bat, harreman finkatuak dira. Edo beste hitz egiten ari gara baitere gazte kuadrillei buruz. Sortzen diren bikote berriak normalean kuadrilletan oinarritzen dira nolabait ja familia erabat egiten duten arte. Beraz, hitz egiten ara edo kuadrillei buruz, edo hitz egiten ari gara familiei buruz, talde naturalei buruz hitz egiten ari gara. Horren arira,
Eusle metodologia saiatu gara desarrollatzen azkeneko urteetan lan munduan eragiteko. Eta lan munduan hartu dugu unitate bezala talde naturaltzat har daitekeen eremu bat. Badakizu lantokiak izan daitezke toki handiak, baina toki horien handiak badaude azpi multzoak, daude zaiak, badaude toki batzuk nun langileek haien artean harreman handia daukate, egunero 7-8 ordu daude, o 6 ordu harreman ikaragarri daukate berein artean, eta orduan guk hori talde naturaltzat hartuko genuke urtetako harremana dagoelako, harremana finkatuta daudelako, ohitura batzuk finkatuta daudelako, eta orduan horri buelta emateko behar delako eremu osoaren berrantolaketaren bat. Orduan, guk lan munduan eta talde naturalak gogoan harturik, honako klabe hauek ikusi ditugu beharrezko hizkuntz ohitura iraultzeko. Erderatik, gaztelaniatik euskarara pasatzeko. Lehenengoa da, egoerarik samurrenetarikoa da kide guztiek euskara ulertzen dutenean talde natural horretan. Kide guztiek ulertu egiten dute, hori da gutxieneko baldintza. Gauzak erreza joateko. Eta egia esan, gazten eremuari begiratzen diogunean, baldintza hori Gipuzkoako herri gehienetan gaur egun ematen da. Eskolaren D ereduaren unibertsalizazioari esker, gazte gehienek gutxienez ulertzen dute euskeraz. Beraz, oso egoera, soziologiko egoera diferentean gaude, konpatuta orain dela 20-30 urtekin. Gaur egun, pertsona batek euskeraz egiten baldin badu gazteen artean, ia denek ulertuko dute. Beste gauza da, beraiek euskeraz egingo duten, ala duten egingo. Baina, nik seguridade eukizaket, euskeraz eginda, komunikazio etenik ez dela egongo jendeak ulertuko didalako. Beraz, hori da lehenengo baldintza bilatu behar dena gauza gozo errezago joateko. Denek ulertu behar dute. Bigarrena, eremu kolektiboa talde naturala definitu behar da zein den. Alegia, gu esaten dugunean nortzu gara gu. Gure harreman eremua irauli behar dugu hizkuntzari dagokionez, baina zeintzu gara gu irauli behar duguna. Hori definitu behar da. Gutxi gora bera, geobizitzak badauzka mugimendu asko juten da, eta bar, baina enbor bat behar da, definitea zein den gu, talde naturala. Hirugarrena, talde gu eremu horrek adostasun kualitatibo baten bidez, adostasun kualitatiboa da erdia baino gehiago, alegia, 10-tik 7. Onartu behar dute edo zilegitasun soziala eman behar dio euskera hutsezko jokaerari. Berriz izango dut. Eremu natural horrek zilegitasuna edo baiezko soziala eman behar dio euskera hutsezko jokaerari. Alegia, gure taldeak onartzen du, gure artean norbaitzuk euskera hutsez egiten badute, guk onartuko dugu bihotzez, atseginez haien jokaera. Onartzen dugu batzuk gurekin euskera hutsez jokatzea. Naiz eta guk ikusiko dugu nola erantzuten dugun, gaztelaniaz, euskeraz edo... Baina onartzen dugu, batzuk euskera hutsez egin nahi badute, haiek horrela jokatzea. Zilegia da, onartzen dugu. Beraz, taldeak onarpena eman behar dio euskera hutsezko balizko jokaerari.
Ondoren, taldeak aukeratu behar du kopuru txiki bat, gure kasuan normalean izaten zen, 10 lagunetatik bi lagun hautatuko du taldeak eusle gisa jokatzeko. Hortik dator izena, eusle metodologia. Eusleak konpromiso hartzen dute talderen aurrean, eta taldeak hortarako aukeratzen ditu, denbora tarte batean euskera hutsez egingo dutela kide guztiekin, harreman sare horretako kide guztiekin. Eta eusle horien jokaera ez da euren borondatezko zerbait, baizik eta taldeak aukeratu dituen personak dira. Hemen badago klabe teoriko bat garrantzitsua dana. Hizkuntz harreman batean bi hizkuntzak daudenean, norbaitek egin behar du egokitu bestearengana. Edo ni egokituko nahi zure hizkuntzara edo zu egotuko zara nire hortara. Ni konturatzen naizenean nire solaskideak ezin duela egokitu niregana ez dakielako euskeraz, eta ni konturatzen naizenean ni egokitu naitekela berarengana nik badakidalako erderaz, orduan modu naturalean ia aleginik gabe ni moldatuko naiz arazorik gabe gaztelaniara. Ze komunikazioa da nagusi. Beraz, ni arazorik gabe egokituko naiz badakidelako berak ezin duela. Orduan, olako pertzepzioa besteak ezin du arrazoi honengatik, harengatik, beste horrengatik, baina ezin du eta nik ahal dut. Orduan, naturalki sortuko zait niri egokitzeko joera. Bueno, nik esandako baldintzetan olako zerbait bilatzen dugu. Normalean, tentsioa sortzen da ni egokitu naiteken ere kidarengana gaztelaniaz, baina hala ere nik euskeraz jarraitzen dut. Eta berak badaki nik ahal dudala, baina hala ere ez dut nahi. Ez dut nahi, mila arrazoengatik. Erderaz egin ezaken, baina euskeraz egiten dut. Orduan, berak ulertzen du nik ez dudala nahi. Ez ezin dut, ez duzu nahi. Eta tartean dagoenean asmo egozpen hori, alegia ez du nahi. Orduan horrek sortzen du, sort dezake errez gatazka giro bat. Erresistentzia giro bat. Ahal du, baina ez du nahi. Orduan, guk askotan, euskaldunoi hori gertatzen zaigu. Guk egin dezakegu, baina badakigu horrek ze zama den. Badakigu ze giroa sor dezakegun. Badakigu besteak nola errazuna dezakeen. Eta orduan gaude... Eta orduan egiten dugu naturalean. Krak, egokitzen gara eta kitxo. Bueno, eusle metodologian, euskera hutsez egiteraren eusle jokatzearena, 10 lagunetatik 2 jokatzea eusle gisa, ez da eusleen erabaki personala. Ez da, baizik da, taldeak aukeratu ditu hortarako. Beraz, erantzukizuna ez da personala, beraiek ez dute nahi, baizik eta
Ez dute nahi, ezin dutelako taldeak jarri dituelako horretarako. Eta orduan, persona horiek joka dezakete, eusle horiek joka dezakete, lasai arraio. Beldurrik gabe, eta gainera taldeak zilegitasuna ematen dielako. Hori importantea da. Printzipio hauekin, eta beste matiz batzuekin, aritu gara hainbat lantokietan, konkretuki 7 lantokietan, guztira 81 langile, eta 2 hilabeteko interbentzioa. Beraz, eusle egon dira 2 hilabetetan. Lehenengo hilabetean egon dira eusle batzuk, eta bigarren hilabetean egon dira beste eusle batzuk. Hauek dira emaitzak. Ikusteko aukera dagoela hizkuntz jokaera nolabait mugitzeko. Hasieran hau da esperientzia hasterakoan erabilera bat. Euskararen erabilera zegoen 100-tik 60. Hori zen, abiapuntuko euskararen erabilera lantoki horietan. 10-tik 6. Bueno, eusle metodologiaren ondoren, 2 hilabete ondoren, eta da erabilera 2 hilabeteko interbentzioaren ondoren, euskararen erabilera igo zen 10-tik 8 kasi. 6-tik 8. Eta gero, 3. erabilera da, eusle sistema hemen ja bukatu eginda, ja ez dago interbentziorik, gauzak bere egunerokotasunera itzuli dira, eta handik 3 hilabetera berriz eginda neurketa, eta da erabilera 3. Eta orduan, jeitzi da, pixka bat, eta geritu da 10-tik 7. Orduan, baina 6-tik 7-ra, nahiz eta galera egon zen, hala ere irabazia dago hasierako egoeratik konparatuta. Guri honek esperantza ematen dugu, badaudela modu batzuk lan egiteko. Hau aplika liteke familietara? Familia talde naturala da. Oso txikia da. Hemen erantzukizuna eta oso aukeraketa txikia da, edo zuk egiten duzu, edo nik egiten dut. Hemen gauza bat importantea da. Eta guk honi esaten diogu indarraren edo energiaren neurketa. Aldaketak eragiteko ez da preciso denok konpromiso maila berbera hartzea. Batzutan behar dugu, taldean denok egin behar dugu euskeraz, denok. Guzti dugu ezetz. Nahikoa da gutxi batzuk euskera hutsezko jokaera eduki taldean eragina zabaltzeko modu naturalez. Famili batean hori egin daiteke modu txandakatuan. Agia familiak erabakiz, aizue, egingo dugu hau, oso ondo, zein izango da eusle aste honetan? Oso ondo, zu, oso ondo. Eta beste kidea lasai dago. Berak egin dezake, nahi badu erderaz, euskeraz, berak ikusi du nola egiten duen, baina batek konpromisoa eusleak duen bitartean, gainentzekoa kidea dago lasai. Baina lasaitasun horretan konturatu gabe, bere kideak euskeraz egiten denean, berak joera izango du egokitzeko. Eta egokitzen ez balin bada zailtasuna dituelako, berdin da besteak jarraituko duelako euskeraz. Eta entzungo du, eta poliki-poliki jungo da bere gaitasuna garatzen, eta bar.
bi kideek izango balute gaitasuna, akaso urrengo astean, oain aldaketa, oain zu izango zara eusle, eta ni lasai ibiliko naiz. Baina holako sistema batekin, martxan jartzen da egokitze naturala. Kide batek hartzen du konpromiso artifiziala, nolabait bere burua behartzearena, eta gainentzekoak modu naturalean egokitzen dira. Ez da preciso denok karga handiarekin jartzea. Nahikoa da batek, baina horrek eragiten du sare osoan. Izango litzateke lurrikara baten epizentro moduko bat. Baldin eta denek ulertzen badute, ulertzen ez badute, hori arazo dago. Nola gabiltza denborarekin, 10 minutu gelditzen zaizkigu. Metodologia hau aplikaziteken batere gazte garaian, kultur elkartetan, kirol elkartetan, edo kuadrilletan ere bai. Futbol talde bat izan daiteke erabaki eremu bat, eta baiek erabakitzea, oso ondo. Jokalari guztietatik, bik, hauek egin dute beti euskaraz, gainontzeko denak ulertzen dugulako eta onartzen dugulako. Izan daiteke. Honetaz aparte, ari gara beste metodologia bat desarrollatzen, uler hizketa izeneko metodologia garatzen ari gara, baina fase esperimentalean dago, aurten jarriko dugu martxan lehenengo esperientziak hemenka, eta hontan da, egoerak nun denek ez dute euskara ulertzen. Badaude kide batzuk euskara dakitenak eta beste batzuk ez dakite. Orduan, hor nola sortu baldintzak ez dakiten hoiek epe alik eta laburrenean ulertzera iristea, baina harreman naturalaren bidez, eskolari gabe. Ze hizkuntzak zabaltzen dira erabilera naturalaren bidez, eta gaitasuna desarrollatzen da modu natural erabileraren bidez. Nola uler hizketa izango litzateke modu bat, metodologia bat, helburu horrekin. Baina aurri buruz oraingoz ezin dute gauza handirik esan, esperimentazio fasean dagoelako, printzipioak eta bai, baina oraingoz hemendik 2 urtetara igual zerbait esatea izango dugu horretaz. 5 minutu gelditzen dira, bai tartea utzi nahi nuke galderaren bat, edo zerbait argitu beharra baldin badago. Mikrofona hor dago, ezta? Bai, baten batek galderaren bat eukiko balu, esku altza eta mikrofona pasako diogu, grabaketan ere galdera jaso dadin. Galderaren bat. Bueno, 2 urte barru peio, oin fase experimental hortan dagoen hori kontatzera etorriko zara, ezta? Bueno, oso interesantia izan da, guk ere Maiderrak azalduko dugu berandu hau, badakau programa bat gurasuak tartien sartzen dianak, eta talde naturaletara joko dugu, eta eusle metodologia eta figura hori oso interesantia da. Agian erabiltzeko modukua. Guraso kuadrilletan, umiekin dauzen momentu horretan, guraso gazte horienen arteko erabilera ere apur bat handitzeko eta umeek ere hori ikus dezaten, ez? Batzutan umei eitzen diegu euskeraz da gero gure artean ez dugu jokaera bera izaten. Utzi zuen era, nik uste dute familien sare horiek talde naturaltzat har daitezkela, kuadrilla asko sortzen dira gurasoen artekoak, alegia plazan zaudenean ikasle aurrekin eta zaintza horren ondorioz egunero ordu azkenean elkartzen zara, bazkaltzeko, afaltzeko, ez dakiz, eta poliki, orduan hori espazio naturaltzat har daiteke bai. Galderaren bat,
Bueno, mil esker Pello, oso interesantia izan da, eta 2 urte barru, hemen eukiko zaitxugu berriro ere. Eskerrik asko Pello.